Cocha.info. Guk argi utzi nahi dugu, lanean jarraituko dugula auzo eta herri desberdinetan, eta bueno, herri mugimenduan dinamika desberdinetan parte hartzen jarraituko dugula. Eta hori, irmoki salatzea gazte herri mugimenduetan mugitzen garen gazteon kontrako eraso hau, argi usteko ez dugula, bueno, ez garela isilduko, eta ez ditugula gazteon eta ikasleon ganako horrelako erasorik onartuko.